Bueno, heldu da 22. korrika, Otsagabiara. Hemen ikusten ditugu lekukoa hartzen, Otsagabiko eskolako aurrak gogotsu hemen ere Otsagabian euskararen alde egiten baitute. Eta hemen jendetza elkartu da ikusten dugu, baina amaiera ez dugu ikusten eta korrikalariak hemen tinko eusten diote euskarari ere. Bertan aurrak, heldua, gurasoak, denetarik, eta hemen ere ikusten dugu mugimendua dagoela. Aupa, aupa, tipitapa korrika, eta ikusten dugu hemen Otsagabian ere, euskararen alde tipitapa korrikari eusten diotela baita euskara besarkatuz. Hementxe korrika heltzear Otsagabian, Maruz eta Mari Jose, egunon? Kaixo. Egunon. Gogotsu, prest? Bai, zerbait egingo dugu. Hotzak eintzeko gainera. Bai, nila kilometro bat egin dut. No? Lazan, portuan. Orduan ja entrenauta zatoz, ezta? Bueno. Eta hemen, euskeran alde baita ere Otsagabian egiten dela esan ganezake? Orain gaur egun nik uste baietz, asko egiten dela. Garai batean gu gaztea ginenean, garai hortan ezen hitz egiten apenas, baina gero gu ja hasi ginen martxa honetan. Eskolan adibidez deredua ja gehiengoa da, ja bakarrik deredua dago eskolan, eta gero ja jende gaztea, gero kapotik etorri geranok ere. Zeinen ondo, mi esker eta disfrutau. Bale, mil esker zuei. Hentxe Irune Miren eta Kandela ditut, egunon? Egunon. Korrika Laster pasako da bertatik, prest, gogoz? Bai. Eta ze asmo duzue, korrika egiteko kilometro asko egin dugu dituzue? Eskarotzeraino. Irakasleak usten digute oraino. Oso ondo, eta denak euskararen alde, ezta? Bai. Oso ondo, hotziten du hemen musikakin behintzat giroa berotzen, ezta? Ja, bai. Giroa ederra hemen? Bai. Oso ondo, disfruta eta disfruta korrikaz. Eskerrik asko. Egunon, Kontxi. Baita zuire. Hemen Otsagabian gaude, baina esan diatzu lesakarra zela, nolatan hemen? Honaz etorri naiz, korrika hemen ikusteko, eta hemen korriteko, eta hemengo bazterrak pausoz pauso pasatzeko. Hori da, hitzetik ekintzetara ez da? Hori da inbar duguna. Ez ezagun ekintzak bazer batera utzi, bertzela euskara horrekin batera joanen baita. Hemen ikusten dugu hotza, baina giro ederra, musikakin ere giroa berotzen eta alaitzen. Kilometro asko aurretik? Ez, orain gaur egingo ditut lehenbiziko kilometroak eta gero iparralderun joanen gara, han ere ea zerbait kilometro batzuk egiten txugun. Bino, ikusten duzunez, ja ez dut korria unitz egiten, adinare badut oinez bai, bino korrika kostatzen zait gehiago. Baina dana dela korrikan parte hartza eta hau ere babestu eta besarkatza ez da, garrantzitsuna. Hoi da, eta antzi gabe Nafarroko mendialdean ere euskaraz hitz egiten dela, eta haieri esker Nafarra bat eta euskara da gure territorio libre bakarra. Hala, mi esker eta disfruta korrikaz. Bale, mila esker zuei ere, zuek ere disfrutatu zuen lanian.